Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik, benetan nola deialdi bat egin eta erantzuteak balio handia dauka gaur egun, eta guretzat ere bai. Badakizue gaia zein dan, espetxean eta gaixorik eta larri eta diagnostikatuta eta mediku informeak eta gaixo daudenak, ezta? Hasi baino lehen gogora ekarriko ditugu Gipuzkoan bakarrik 6 kasu daudela. Bai, orduan gogoratuko dugu Oreretan Miren Arrieta daukagula, Hernanin Gabi Arruarte, Jagoba Kodo Donostian, Joseba Arostegi Antzuelan eta Itsasondon Mikel Otegi. Eta gure kasuan daukagu, badakizue, Ibon Fernandez Iradi. Ibonek 4. epaiketa izan du aste honetan bertan, eta erantzuna jakiteko hilabete pasa behar du. Datorren 30ean jakingo deu, erabakitzen dutena, eta horrek esan nahi du, beste askotan bezala, beraien eskutan gaudela. Sare herrian oso kezkatuta dago horrelako gauzak edo horrelako gaiak ikusten ditunean, batez ere Ibonen kasuan, jada 16 urte daramalako espetxean, eta kasik 2013an diagnostikoa eskuan hartu zuen ezkeroztik, urteak pasadielako, 7 urte, eta urte guzti horietan gauzatu dira diagnostikoa jakin, eta berak zigorra etetea eskatu zuen, tratamentua hartu ahal izateko eta argudio nagusia espetxean ezin zuela gaixotasuna tratatu, eta ibilbide hori oso zaila da abogatua edo legediaz asko jakin gabe esplikatzea. Edo ni, ez gai. Orduan, 4. epaiketa da, informe asko izan ditu, batzuk alde besteak kontra, eta oain gutxi gora bera gainetik esateko, hoxe aipatu nahi genuke guretzako, kezkagarria denborak aurrera egiten duelako eta erantzunik ematen etzaiolako bidezko erantzunik. Eta diot guretzako askotan gertuenekoak jakiten dute nola dagoen, ze suposatzen du. Orduan, gaur maila osatu nahi izan dugu batetik bere ibilbidea gertutik familiaren izenean Donetzek laburtuko du edo entzungo diogu 2012 hartatik nola iritsi gehan gaur daño, eta gero, oain dela pare bat urte, saiatu ginen gaia pixka bat ezagutzera ematen edo sensibilizazio kanpaina bat heldu genion eta manifestu bat osatu genuen. Eta manifestu hori sinatu zuten osasunarekin lotura zeukaten langileak. Orduan, mailan gaur osasunarekin lotura daukaten pertsonak dauzkagu. Donetzek egingo digu esan duguna, familiaren ibilbidea edo historiak gaurrera ekarriko digu, eta Naroak, Idoiak, Oianek, Carlosek eta Gemak pixka bat indartuko dute osasunaren arlotik orduan sinatu zutena. Ze zoritxarrez egunean dago sinatu zuten zea. Orduan, Naroai eskatu diogu freskatzeko manifestu hartan zer sinatu zenuten eta zer eskatzen zuten. Orduan, hori izango da gaur, labur egingo eguna. Zer zaizuen? Ni kontatu dizuet Ibon Fernandez Iradiren egoera. Ibon Fernandez Iradi 2003 urtetik dago preso estatu frantsesean. Duela 8 urte, gaixotasun larri batek hartu zuen, esklerosi anizkoitzak. Gaixotasun larri eta sendaezin honek arreta eta tratamentu berezia eskatzen du. 2010 urtearen bukaeran agertu zitzaizkion Iboni lehenengo sintomak. Orduan Ibon, estatu espainiarreko kartzela batean zegoen. Estatu frantsesak epaiketa baten harira espainiaratua.
2011. Urtean zehar, bere osasun egoerak nabarmen egin zuen okerrera. Sentikotasun falta, oinazeak gorputz guztian, arnasa hartzeko eta hitz egiteko zailtasunak, digestio eta idorreria arazoak, eta gaixotasunak gogor erasan zion, eta hilabete gutxiren buruan ezer egiteko gai etzela geratu zen, krisi batean. Ohean etzanda, mugikortasunik gabe. Mediku frogak egiteko, ospitaleratzeko eskaerak behin eta berriz egin arren, autoritateek entzungor egin eta kartzelan eduki zuten ospitale batera atera gabe urtebete luzez. 2 urte pasa zituen hala diagnostirik gabe eta ondorioz behar zuen arretarik jaso gabe. 2012ko ekainean estatu frantsesera eraman zuten berriro Espainiatik eta ondorengo hilabeteetan beste krisi gogor bat baino gehiago izan zituen, bat baino gehiago. Ondorioz, bere egoerak nabarmen egin zuen okerrera. Azkenik, osasun azterketak egin ondoren, 2013ko urtarrilean esklerosi anizkoitza diagnostikatu zioten, gaixotu eta 2 urtetara. Ez ziren urte horretako maiatza arte ordia tratamentua ematen hasi. 2 urte eta erdi tratamentu gabe egon izanak, kalte handia eragin dio Ibon Fernandez Iradiri. Krisi bakoitzak, esklerosi anizkoitzean, bere egoera okertzen baitu eta atzera itzultzerik gabeko lesioak sortzen dizkio. Sendabiderik ez duen gaixotasun honen kasuan, bizi baldintzak erabakigarriak dira gaixoaren osasun egoeran. Gaixotasunaren bilakaera azkartu edo moteldu egin dezakete edo gaixotasuna bortitzago bihurtu. Esklerosi anizkoitza identifikatu zioten momentuan, Ibon Fernandez Iradik zigorra eteteko eskaera egiteko tramiteak hasi zituen epaitegiaren aurrean. Kartzelatik kanpo jasotzeko behar duen tratamentu eta arreta guztia. Epaitegiak bere kasua aztertu zuen eta 2014ko ekainaren 20ko ebazpenean onartu zuen Ibonen gaixotasun egoerak justifikatzen duela osasun arrazoiak medio zigorra etetea. Epaitegitik bidalitako 2 mediku espertoen txostenak Ibon ikusi ondoren hori zioten. Kalean egon behar duela alegia. Hori onartzearekin batera baina baldintza bat ezartzen zion presoari. Zigorra eten ahal izateko. Estatu frantsesean bizitzeko zeukan debekua altxatzea. Erabaki hau ordia beste epaitegi batek hartu behar zuen, eta azkenian praktikan zigorra ez etetea ekarri zuen. Ibon Fernandez Iradik helegitea aurkeztu zuen baldintza horren aurka, Pariseko Dei epaitegian. Dei epaitegiak zigorra eteteko estatu frantsesean bizitzeko debekuak ezin duela baldintza izan onartu zuen, baina honekin batera erabakia hartzeko, berriro erabakia, 3. mediko txosten bat eskatu zuen. Gaur egungo legediaren arabera, mediku txosten bakarra nahikoa denean. Azkenean, 3. mediko txosten horretan oinarrituta eta aurreko biak kontuan hartu gabe, 2015ko maiatzaren 7an, Dei epaitegiak zigorraren etetea ukatzen dio Fernandez Iradiri. Baina espetxean hartatzen neurri batzuk bermatu behar direla dio. Tartean, konsulta bat urtero neurologoarekin, fisioterapia sesio bat behintzat astero, eta konsulta bana gastroenterologo eta urologoarekin. Ibonek kasazio epaitegira jotzen du eta 2016ko ekainaren 22an kasazio epaitegiak, Dei epaitegiak 2015ko maiatzan hartutako erabakia atzera botatzen du. Horrela, beste Dei epaitegi batek berriro epaiketa burutu behar dela dio. Kasazio epaitegiaren arrazoien artean aipatzen da,
Dei epaitegiaren epaiak hartatzen neurri batzuk bete behar direla badio ere, ez dela ziurtatzen ia espetxe administrazioak hartatze hori bermatu aldezake. 2008ko abenduaren 15ean, dei epaitegiak berriro zigorraren suspentsioa ukatzen dio Ibon Fernandez Iradiri. Baina espetxe administrazioak aipaturiko hartatzen neurriak tartean, lehen esan dugun bezala konsulta bat urtero neurologoarekin, fisioterapia sesio bat behintzat astero, eta dituen sintomak ikusita konsulta bat gastroenterologoarekin eta beste bat urologoarekin, bermatu behar dituela dio. 2017ko abuztuaren 4an egindako erresonantzia magnetiko berri batean, gaixotasunaren larriagotze bat gertatu dela ikusten da. 2018ko otsailean, Ibonek konsulta berri bat du neurologoarekin. Azkeneko konsulta medikoarekin, neurologoarekin, 2014ko otsailean izan zuen. Aipatu dugunez, epaitegiaren erabakiek hartatzen neurri batzuk bete behar direla badiotera ere, Ibonek 4 urte eman ditu neurologoa ikusi gabe. Naiz eta denbora guzti honetan espetxeko medikuak behin eta berriro konsultak eskatu dituen. Urtean zehar, fisioterapia sesio bat jaso du 2 astetik behin edo 3 astetik behin. Espetxeko medikuak onartu du ez dagoela bertan, espetxean, baliabiderik sesioak maizago jasotzeko. Naiz eta erabaki judizialak behintzat, astean saio bat egin behar duela dio. Neurologoak esklerosia anizkoitza duten pazienteak bataz beste 9 hilabetetik behin ikusten dituela azaltzen dio Iboni. Eta bere egoeran, urtean behin behintzat konsulta bat izatea ezinbestekoa beharko lukela azaltzen dio berriro. Neurologoak gaixotasunak aurrera egin duela ikusita, eta beraz duen tratamentua ez dela guztiz eraginkorra ikusita, tratamentu berri baten beharra ikusten du. Tratamentu berri hori martxan jartzeko ardura duenak ordea, espetxeko medikuak, espetxean tratamentu hori ezin dela martxan jarri dio. Egoera ikusita, espetxeko medikuak ere, aukeren artean Ibon kaleratzea aipatzen du. Ibonek, kanpoan esklerosia anizkoitza duen edozein pertsonak izan dezakeen gaixoen elkarteen laguntzarik gabe jarraitzen du. Neurologoek berriro gomendatu du Ibonek elkarte horiek eskaintzen dituzten zerbitzuez baliatu beharko lukeela, baina espetxean egonik Ibonek aukera hori ez du. Ibonek kartzelan jarraitzen du, eta bien bitartean gaixotasuna larriagotzen ari da. Azken erresonantzia magnetikoak erakusten duen bezala. Momentu honetan, beharko luken tratamentua ezin harturik eta behar dituen beste hartatzen neurriak ezin jasorik. Familiaren eta lagunen gertutasuna jaso ezinik. Atzera ezinezko kalte eta ondorioak ditu, eta geroz eta handiagoak dira. Kartzelako baldintzek bere egunerokotasuna are gogorragoa eta zailagoa egiten duelarik. Kalean gogorra den gaixotasunak kartzelan beste dimensio bat hartzen du, egoera jasanezina bihurtuz. Urriaren 30ean, zigor aplikaziorako epaitegiak hartuko duen erabakiak erabat aldatuko du bere bizitza eta etorkizuna, onera edo txarrera. Pertsona guztiok dugu gaixotasunean maite ditugunen ondoan eta ondo atendituak eta tratatuak izateko eskubidea. Giza eskubideen kontua da azken finean. Eskerrik asko, horrelako gai baten aurrean, konpromisoa, firmatzea, agertzea, guretzako balio handia du saretik, eta naroak ekarriko dituzu, Gemma, Carlos, Oian eta Ineia.
Eskerrik asko du egoteagatik. Karreko duzu manifestua gogora, ezta? Bai, orain da denbora bat sinatu genuen manifestuan parte batzuk irakurriko ditut. Osasungintzan dihardugun lasarte horiako langilea gara. Zer dio legedi espainolak, legedi frantsesak ere antzeko hitzekin jarduten du. Osasungintzan presoek kartzeletan jaso beharreko zaintza. La administración penitenciaria velará por la vida, integridad y salud de los internos. Zehatzago, arautegi penitentziarioaren 208 puntu bat artikuluan dio. A todos los internos, sin excepción, se les garantizará una atención médico-sanitaria equivalente a la dispensada al conjunto de la población. Tendrán igualmente derecho a la prestación farmacéutica y a las prestaciones complementarias básicas que se deriven de esta atención. Are gehiago, legediak ahalbidetzen du tratamendu egokia jaso ahal izateko larriki gaixorik dauden presoei baldintzapeko askatasuna ematea. Espainiako eta Frantziako espetxeetan 6 euskal preso daude gaixotasun larri eta sendaezinekin. Tartean, Ibon Fernandez Gadi lasarteaga, esklerosia anizkoitza duen. Pertsona guztiek dute osasunerako eskubidea, eta gaixotasunen tratamendua zein zaintza ahalik eta era egokienean jasotzeko eskubidea. Ibonen kasuaz entzun dugunak kezkatzen gaitu, eta horregatik aldarrikatzen dugu euskal presoei ezartzen zaizkien salbuespeneko neurriekin amaitzea, eta osasun arloan legeek diotena betetzea. Larriki gaixorik dauden presoak etxera, osasun eskubidea bermatu. Osasun eskubidea bermatu. Bukatzeko esango dizuegu, udaleko atea jo dugula, iruditzen zaigulako gure ordezkariak diren alderdietako ordezkariek, kasu honetan udal ordezkariek, badukatela zer esana nahi badute. Beraz, urriaren 14an izango da urrengo plenoa, guretzako oso minimoak diren 2 puntu jarri dizkiegu mahai gainean, ikusiko dugu zer erantzuten diguten, eta 2 puntu horiek dira familiak lehen batzar nagusietara eramandako puntuak. Eta han PP alderdiak kenduta beste guztiak adostutakoa. Beraz, hori martxan daukagu, interesa baldin badaukazuek ez dakit gerturatu, bestela gu gustora kontatuko dizuegu, beste ate bat zan, jo nahi genuena eta jo dugu eta bere bidea egin dugu. Eta guretzako ez dakit, beste epaiketa honek berriro zabaltzen ditu esperantzak, ze berriro kasua ikustea, aztertzea guretzako esperantzagarria da, eta ikusiko dugu, bihar elkarrizketa bat publikatuko da Euskal Prentsan, irakurriko dugu Ibonek zer esaten duen, eta guri gelditzen zaigu, hoxe, jarraitzea, alde gure egiten. Mila esker etortzeagatik.